Ekainaren batetik aurrera, adi aldaketa dator argindarraren tarifan, orain arte familia gehienek potentzia bakarra eta tarifa bera izan dute egun osoan. Hemendik aurrera ordea denontzat, eguna 3 ordutegi desberdinetan banatuko da. Tarte bakoitza prezio desberdin batekin hilero gutxiago ordaintzeko elektrizitatea merkeagoa den ordutegietan egin beharko da gastua. Ordu txikietan eta asteburuetan alegia. Argindar tarifa berriak ekainean, aldaketa nagusia egunak 3 ordutegi tarte desberdin izango dituela bakoitza prezio desberdin batekin. Puntako ordutegian izango da prezio altuen eguneko ordu nagusietan, goizeko 10:00 arratsaldeko ordu 2:00 eta arratsaldeko 6:00 gaueko 10:00. Bitarteko ordutegian tarteko prezioa, goizeko 8:00 10:00, arratsaldeko ordu 2:00 6:00 eta gaueko 10:00 12:00. Prezio merkeen aldiz, Araneko ordutegia deiturikoan gauerditik goizeko 8:00 eta asteburuan eta jaiegunetan egun osoan zehar. Jakin behar zute noiz interesatzen zaizuen konsumitzea. Etxe bizitz batian, agian aldaketa batzuk egin ditzezkela, ohitura batzuk aldatu, asteburuetara pasatzeko kontsumoak, baina ez da berdin izango jatetxe batentzat edo enpresa batentzat. Esaterako ostiralean goizeko 10:00, larunbatean ordu berean baino ia 3 aldiz garestiago izango da argindarra. Beste berritasuna, bi potentzia desberdin kontratatzeko aukerare izango dutela erabiltzaileek ordutegi merkeenetan aprobetxatzeko. Eremu garestia kilobatio bakoitzako izango dira 30 bat euro urtian. Eta eremu merkia direla 2 euro. Interesa dauko adibidez, ibilgailu elektriko kargatzen duenari, aerotermia erabiltzen duenari, gauez ipintzen dutenak eta potentzia asko behar dutenak. Irakurketa bikoitza du aldaketak. Tarifa bakarra zeukatenok, horiek ikusiko dute nolabait haien faktura pixkat merketzen dela. Eta bi eremutako bereiztutako tarifa, horiek ikusiko dute zertxo bait garestituta. Faktura merkeagoa, baldin eta kontsumo handiena ordu merkeenetan egiten bada, ohiturak egokitu ezean, garestiago izango da orokorrean.